hemen da Abanto Zierbenako meatzari pintxoen 10. edizioa. Gure ostalaritza establezimenduak dotore jarriko dira, euren pintxoen bidez tokiko gastronomiaren onena eskaintzeko. Gainera, mehatzaritzarekin lotutako gure sustraia komenduko dituzte. Herritarrak zein bisitariak gonbidatuta daude esperientzia paregabe honekin gozatzera. Azaroaren 23ko eta 24ko eta 30ko eta abenduaren 1ko asteburuetan zure zain izango gara, gure establezimenduek sukaldean duten talentua dastatzeko. Gainera, parte hartuz gero, kartila bat jasoko duzu, eta lokal bakoitzean kontsumitu ondoren, zigilu bat jarriko dizute kartilan. Eta hori ez da guztia. Gutxienez kartilaren erdia zigilatzea lortzen dutenek, 5 euroko bono bat jasoko dute parte hartzen duten lokaletan gozatzen jarraitzeko. Ba alduzu pintxo kutunik. Zure botoak balioa du. Botoa ematen duten pertsona guztiak, 50 euroko txeke baten zozketan sartuko dira. Lehiaketari atxikitako establezimenduetan gastatu ahal izateko. Ez galdu, etorri Abanto Zierbenara eta harrituta geratuko zara gure gastronomiarekin. Gozatu, dastatu eta parte hartu.